Beno, behin arazo egia da. Behin arazo teknikoak gaindituta hemen gaude berriro ere. Eta, mai ingurua ederra izan da. Eskerrik asko parte hartzailei manduten informazio guztiagatik, oso aberasgarri izan da. Eta ondorio moduan, esan ditugun lehenoko gauza da, eskerrik asko parte hartu duten guztiei. Oso proposamen arraroa bota genuen, inoiz ez dugu pandemia bat bizi izan, orduan dena berria zen guretzat, eta oso pozik gaude parte hartzearekin. Egia da, ez dela goza berak, kafe tartea edo Twitter tartea, baina bere gauza honak izan ditu. Adibidez, eta niri ustez oso garrantzitsua dena da, zenbat emakumek parte hartu duten. Igual beste foro batzuetan isilarazten dira, sokoratuta gelditzen dira, eta hemen emakumeak izan ditugu lehen lerroan bere iritzia ematen. Beste modu batetara galduko zen zeo zer. Eta baita ere, kanal anonimo bat irekitzeak, baimendu digu beste modu batetara ere lortuko zen informazioa edo iritzia jasotzea. Eta orduan, nik uste dut posik egon gaitezkela guzti horrekin. Asmatu dugu. Ez dago zabera, baina asmatu dugu. Hori parte hartzeri dagokionez. Titularrak entzun ditugu. Alde batetik, zientziak, Euskaldun moduan zientzari ematen diguna, izan daiteke ikuspuntu lokal batetik unibertsala den zeozer aztertzea. Eta hori gure autoestimaren aldeko zeozer izan behar du. Ez dugula pentsatu behar, ez dugu ezer apartekorik egiten, ez. Egiten dugu Euskaldunok badaukagu zeozer, bersten duena zientziaren mundua. Bestetik, ikertzaile moduan, ez da bakarrik Euskara ematen digun lexikoa, ez da bakarrik terminologia. Baita da arrotasuna, da prestigioa. Eta horrek laguntzen du. Euskarak edozertarako balio duela, frogatzen dugulako. Balio du, bere momentuan Jose Arretxebarrek esan zuen moduan, fizika nuklearra hitz egiteko, edo kafe artean futbola hitz egiteko. Denetareko balio du Euskarak, eta guk horrekin frogatzen dugu. Garrantzitsuena, zer ematen digute guri. Eta guztiok komunitate zentzua aipatu dugu. Azpimarratzen dugu komunitate zentzu bat dukagula. Munduan kokatzen laguntzen gaitu dela bai Euskarak, bai zientziek. Eta hori oso garrantzitsua da baita ere. Eta azkenik horrera begira, guztiok argi daukaguna da ez dagoela aitortza nahikorik, baina aitortza baita ere gugandik dagator. Guk aitortzen gure buruak aitortuz, besteak bultzatuko ditugu egindako lan hori aitortzera. Baina ez dugu bakarrik, iratiziarrek esaten dikun moduan ez da bakarrik konstatazio bat egitea, baita ere proposamenak egitera gatoz. Eta UEU-tik argi daukagu bide hau estrategikoa dela, kepak esaten duen moduan, eta guk egiten ditugun gauza horietan sakontzen jarrituko dugu. Adibidez, notario moduan inguman jasotzen jarrituko ditugu produkzio hori, eta egindako lan hori aitortuz. Eta baita ere, artizarraren bidez, lan horren atzen dagoen jendea ezagutu eta saretu. Eta baita ere, garrantzitsu iruditzen zaigu, komunitateak daukan pertzepzio hauek, dituen kezkak, dituen erronkak, jasotzen jarraitzea eta horren arabera baita ere egitasmo berrek proposatzea. Baita ere, errestatzaile moduan. Hau da, gure argitalpenak, bai liburuak, bai aldizkariak, euskarazko produkzio zientifiko-teknikoari euskaraz eta kalitatezkoak ateratzeko modu bat dira. Eta horietan lan egiten jarrituko dugu. Nola ez, ikergazte. Ikusi genuen hasierako ekitaldian, ikergaztek liston arnazgunea dela, bai euskarentzat produkzioa igotzen dalako, baina baita ere ikertzaileentzat beren kezkak, beren bizipenak konpartitzeko leku bat delako. Eta hortan inziritzen jarrituko dugu. Eta nola ez, urte egiten ditugun topaketa, arlo-sarloko topaketak. Horretan baita ere, gauza asko lantzen dira. Eta azkenik, Ainhoa Latatu komentatzen zuen zeo zer. Orain arte inoiz ez gara eragile zuzena izan, beti laguntzen edo jasotzen. Baina baita ere orain, hasiko ditugun erronkekin, astezkenean orkestu zen errentirako udalarekin batera, humanitate digitalen gunea, hor euskaraz ikertzeko aukera emango digu. Eta baita ere, UEUk sustatuta egingo den bigarren hezkuntzako masterrean, baita ere jorratuko da pedagogia berritzailea. Eta horrek baita ere leku emango dio euskarazko ikerkuntzari egitea. Eta orduan ez gara bakarrik, pasako gara baita ere eragile bat izatera. Eta beharrezkoa den guztia egingo dugu euskarazko ikerkuntza hori sustatzeko eta behar duen duintasuna emateko. Eta nola, elkarrekin. Bai udako ikastaroen lema hau, baina baita ere UEUren
barnean dagoen zeo zer. Eta hori oso euskalduna den zeo zer da, osolana da. Inork ez du hitz hori aipatu jardunaldi hauetan bitartean, zeren nik uste dut, hain barrenetuta daukagu auzolan euskalduna dela, ez dugula ez da esan behar, egiten dugulako. Eta nik uste dut hori dela ondoriorik garrantzitsuena. Kepa? Irati. Aixe, laburpen ezin hobea egin du Koldok, oso mainguru dotorea ikusi dugu, non ikusi ditugu oso testimonio lekukotasun positibo eta ekarpenak oso ondo. Animatu nahi dugu ikertzaile guztioi euskaraz ere produzitzeko, ze importante dan, nahi dugu euskara ondo pasatzen dugulago. Nahi dugu euskara gure gizartearen, nahi dugu euskara eta zientzia gure gizartearen motorea direlako. Eta oso importantea da ez hurbiltzea horretara bakarrik individualtasunetik, baizik eta kolektibitatetik. Eta hortan ari gara hainbat iniziatibetan guk euskara eta zientzia lotzeko Euskal Herrian eragile izateko, Euskal Herrian denon artean giro hobea aukitzeko. Oso importantea da. Horrekin posposik, baina kokatu behar dugu, udako ikastaroetan gaude, lehenengo asteari bukaera ematen diogu honekin, eta orain geratzen zaigu beste astebete bat abuztuaren azken astea. Iruñara, Baionara joango gara, gogoratu matrikula direla 10 euro eta ateak zabalik daudela. Honekin borobilduko dugu uda berezi honetako udako ikastaroak. Bale, eskerrik asko.